Epa lagunok ongi etorri Lastotxaple kanalera, ongi etorri zeneko honetara, eta hemen nabil apur bat kamera jarri nahi ama, ezak zergaitik ez dituzten. Horrela jartzen badugu. Zeratu gara azkenengo aldiz, bestela kamera gabe. Bueno, kamera gabe. Ongi etorri Pain joko honetara, joko hau bizirau joko horietako bat da, eta kasu honetan zakiak izango gara, eta lurreko espezierik boteretsuena edo ez dugu mundua menderatzen horren egiten dugu moduan eta abar, nola baita azaltzeko eta abar, eta beraz joango gara partida berri batean, Epic Gamesen ateratzen, eta zer moduz moldatzen naizen honetan. Espero du tutorial bat edo zer egitea. Eta tribu baten bizi iraupena gure esku dago. Eta animali arriskutsuen kontra borrokatu beharko gara eta bar. Vale. Informazioa abur bat, kargatzen den bitartean. Vale, orduan begiratu beharko genuke, herri bat ondo haragatu beharko genuke, sakeora bidali arte gure gerlariak edo horrelako zehose. Vale, mugitzeko geziekin eango purtu horretara heldu behar gara. Eta horrela korrikabi bateko silfarekin. Vale. Hendik ona. You, but to be ready. Vale, hongo gara rekurtzen bi horra, eta salte egiteko espaziotek. Orduan, zer nahi dute. Paipo Pemmer, Hugh? Di eksoten noibon de aunka pebe ho. Eskarrak azpiltituak daude.
Hortik zer dago. Vale. Horriko gara ona. Ju, remoro eard. Temmori no moib. Ez dakit zer den, baina gaizko da hartuko du. Non jain, Hugh. Ah, vale, me. Eta honekin. Hau bakarrik daukago, apurietu agez. Ah, vale, hori ez daukago. Fabricación. Vale, iturra daitez lehen gortzen aldera gure helburua betetzeko. Leizter gaua dator. Vale. Snakin go, Hugh. Ja, har butcher et otjo pakotteet. Ne benaitser hanai paper, bak ti tege bitlo. Ai bagnete e akolmin, ne pobe ai mo pe mono. Conforme. Pero guazen anaiaren bila. Margostun dagoela. Ui! Non jam, Hugh? Ancora he op op een banker. He have ik bepemmer. Conforme. Vale, guatzen oso urruti ez gara joango, dirudienez.
Ea zer aurkitu. Hemen gauzatzak egon daitezke. Y to tege guaet in te pecho. Vale. Kuarekin. Vale. Raho, nok mo pinitong bicho maxim hanyetten. Guazen esplorazioa egitera. Vale, hemenko basilo bat, ibai bat. Eta hemen gure naia. Raho, boto. Eskutu bat. Vale. Izera... Vale. Oh, wow. Hala. Batzete joan beharko gara. Vale, hemendik ez dago ezer. Hortik badirudi ere ez. Hortik ere ez. Orduan joan beharko gara hemendik bera horrik. Hey, Owen, you? Červanje, ekon te bi no kaj ob njim korb kopaje. Te bi čajraj pamoro gorej trikseri. Next time, be more be neat ba pira pira.
te eto. Arbe no preke. Rebinje, babinje. Ek benijn? A ver. Arpongo en retro. Ito arbenixe to rebinje, babinje. Rebinje, babinje. A ver. Vale, vale. Haha, Chipagotaro. Ja, bueno. Zerrua gatik sartu gara hor. Paiton bi began chebotia. Jou in Hugh? Morit arn on gebied pa Roamen havero teka? Pai vete bi non viable? Hala, guatzen gora berriro. Ja, zigara erasotan sartzen. Joko itxurgatik eta hori ez dago batera gaizki nahiko ondo dago. Ste bi hekkeren babna amam. Nebnin mala. Mer hen de bekje. Het je karib. Kot op je op je harm. Zu esan baiatzen marla. Hoe het me? Atene boy babanje be ai bebo. Be ik se hou pe mon. Te pike birne paad kipat mivka.
Bazen... Ksapovo, tenep koran bi hokahe ju tojakm. Wepe mondan mokset ununaderbo. Snakken go, Malla. Sain ogral papenteb, Jacksen poraio pagoti. No pego barokkab. Emmoro gorve pagotpi. Bekibkob. Jem, vigjajem, nepaorksap. Pakven parte valvi ai pebo. Tenep erksoter kpindep band pe ilmaan kan. Ununaderbo erband pe ito etot aumk. Ano creatoro. Ha ha, binne pajajem. Jok, baby, beche, impete. No bati vinte. Nerbepet eken oe honje itchik sol tevi horo. Baina, maraingoz ez zara nagusia. Hori zer da. Ah, vale, traen cámara jarri da. Ez da mugitzen, bueno, berdin da. Arratoi bat. Arraitu beharko dio. Vale. Oh. Kaixo, ni joan naiz. Ongi, konforme. Hemen farmeatzera. Orde ezin gara joan. Hemen gara zer dago.
Badirudi ez dago ezer gehiago, beraz... Vale. Hemen dibez dago zer... Hemendik badirudi ezer... Dago ez dagoela. No, vale, orain bai. Konforme. Basulan sartu gara. Hortik izan beharko da. Janaria, lehen etxaia.
gara. Vale, irtengo gara. Deme asunstituto da hasi beharko gara berriro zerotik, ezta? Oh, menero che pane, ma te pipe che una ciò. Te pipa, eh? Te bi nara bekem kipek soi. Rankki virha torkko. Ei hinterbin. Pian ero più. Vale, guazen gure nahiaren bila berriro ere. Io, c'è noxarin davvero po'. Bi haureks bi hajota bokta hobrene. Ja, bi etom ham. No haugen kjør no baubitjeks. Vale, eso va a superar antzekoa.
No, badirudi zenbat gauza ezin ditugula hartu. Hor da. Kaixot. Conforme. Vale. Bueno, horretarako aurkitu beharko nuke lehendabizi kutsatxo bat. Donazio kutsatxo bat aurkitu behar dugu. Errekurtzoak eta bar topatu beharko ditugu.
Hemendik gora. Beste espeziari topatzen dugun ingurune berri honetan. Zen. A ver, nora joan behar garen.
Zeukan igaldu egin naizela. Hemen... No, berriratzera joan naiz. Orientazio eta ni ez gara oso ondo eramaten. Opani bat egin naiz. Oso galduta nabil. Bueno, oraingoz energia ondo gaude.
Jo, esan du bizi direna seria.
Vale, hori kriston kagada izan da. Gauza da ez dakitela norak entzun diren puntu hauek. A ver. Vale, hori izan da kriston kagada. Goazen gora. Zango nuke hori ez dela.
zuloan ondo dago. Lehen nabeziko alde zil gara. Venga, kargatu zaitez bengoagatik. Ez dauko bat zulo gara. Neri utzi pakea. Potxo berriro. Badiru den kamera jarri dela ondo, bengoagatik.
Hemen izango basulo bat, ezta? Bueno, lagunok, hemen utziko dugu, espero gustoko izan zaizuela, eta hurrengoan gehiago, agur.